Hey, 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 have you heard the news today? Millions of people don't know what to think or say, and no Bueno, gaur eguraldi hotza egiten dugu, gradu batekin esnatu gara, eta, bueno, nahiz eta eguzkia ikusi orain, hotza dakagu herri honetan. day you said the seventh trumpet should have sounded yesterday, and no Beno, Goiuriko ur-jauzia, 1 metroko ur-jauzi bat da, eta neguan ur ikaragarria eramaten duena, eta gero udan, eguraldiarekin da hori, ez du urik ematen. Goiuri dago Urkabustaitzen, Arabako baiara batetan, da Euskal Herriko herri politenetariko bat dela esan dezakegu. the lies that they sell, they don't wanna know. Bueno, nabarmentzen da hemen, elurra egiten duenean. Neguan adibidez, elurteekin da horrela, gero bai nabarmentzen dugu. Euriarekin ere, orain urte honetan, urritik ona, hori nabarmen dugu euria egin duela eta horregatik daukagu ura. Euri asko egiten badu, normalean ura darama, baina hori, esan dudanez, udan lehortekin da hori, lehor darama. There's some people in jail. Ikusi duzuenez, lekua arriskutsua da ibiltzeko, beraz kontuan dikin ibili behar gara, ona etortzen bagara bizitatxo bat egitera, zeren nahiko 100 metroko ur-jauzia da, eta kontuz ibili behar. Gero ona etortzen diren turistak harritutak gelditzen dira, zeren ikusten dute leku bat oso politxa, eta espero ez dutena, zeren dago hemen sartuta zulo batean, da etortzen direnean harrituta gelditzen dira, hain leku bitxia esaten dute dena. To think or say, and no congressman will ever dare to tell them the truth.